Bueno, Euskal Sortzaileen katalogoa sareanek izan nahi du kultur adierazpide guztietako sortzaileen katalogo bat. Non sortzaile bakoitzak edukiko duen bere fitxa, bere obra ezagutzeko beharrezkoa diren datuekin. Izan nahi du ere, ba, ez bakarrik bizirik dauden sortzaileena, ez bada hildakoena ere bai, zelan bait, euskarazko sorkuntzaren historia bat kontatzeko, ez historia narratibo bat, ez bada sortzaileak aintzat hartutako historia bat, ez? Baina uste dute oso importantea dela gure kulturarentzako sarean eukitea presentzia nabarmen bat eta leku batean eukitzea euskarazko sorkuntzaren ikuspegi integral bat, sortzaileak abia puntutzat hartuta. Behin eta berriro gabezia batzuk somatu dizkiogu euskarazko kulturgintzari eta horietako bat izan da ikusgarritasuna, bizibilidadea, ez? Gure kulturarena, komunikazioa eta transmisioa, ez da? Eta kezka horretatik abiatuta, plaza oso importante bat da gaur egun sarea, internet, eta plaza hain importante horretan euskarazko sorkuntzak uste dut presentzia izan behar duela, orain badu, ez da nahikoa, eta euskal sortzaileen katalogoa sarean egitasmonek izan nahi du, bueno, gabezia hori betetzen lagunduko duen beste bultzada bat. Guri askotan gertatzen zaigu, bai sortzaile garen enean edo antolatzaile garen enean, kasetari asko aritzen zaizkigu, aizu, badaukaz honen helbidea, aizu, norrari da hau egiten, aizu, ezagutzen duzu ez dakize kultur adierazpidetan ari den euskaldunik, hori gertatzen zaigu egunerokoan. Euskal sortzaileen katalogoa sarean egitasmo honekin nahi duguna da, tresna bat eman kasetariei ere bai, modu erraz batean eta harin batean kontaktatu aldezaten sortzaileokin. Sortzaileontzat guretzako ere uste dute referentziazko tresna bat izan daitekela, guk geuk ere ezagutu dezakegulako orain arte nortzuk arituri diren bai gure disziplinan, zein beste disziplina batzuetan, eta orain nortzuk ari diren eta zertan ari diren, eta emetik 10 urtera ba, gu baino 30 urte gazteago direnak zertan ari diren jakiteko uste dut oso tresna baliagarri izan daitekela, antolatzaileentzat edo industriarentzat, ez? Hau da, sortzaileongana lan eskaintza bat egitera edo proposamen bat egitera doanarentzat ere uste dut tresna erabilgarria izan daitekela, bertan agertuko dielako gurekin harremanetan jartzeko moduak eta jakiteko gainera gu zer eskaintzen dugun. Kasetarien aipatu dugu, hezitzaileena, irakasleena, hezkuntza arautuan zein ez arautuan da, ari direnentzako ere uste dut ikuspegi integral bat edukitzeko oso importante izango dela. Saleontzat, sortzaileak ere saleak bai gara, saleontzat uste dut ba, sekulako tresna izango dela, ez? Gure kulturaren ikuspegi integral hori eta orokor hori eta batu hori edukitzeko. Eta gero uste dut dela tresna oso importante bat herri bezala guretzat, ez? Izan daitekela. Gure kultura herri bezala agertarazteko, sortzaileok, euskarazko sortzaileok zertan ari garen eta zer egin dugun orain arte erakusteko, bueno, uste dute politikoki ere oso tresna indartu izan daitekela euskal sortzaileen katalogoa sarean. Erabiltzaileen gandik, sortzaileen gandik jasotzen dugunaren arabera, iritziaren arabera, eman beharko diogu ere beste aterabide bat, edo eman genie zaioke beste aterabide bat, eta da, lehen esaterako aipatu duen bezala, ba, transmisiorako tresna bat izan dadin, ez? Baina ja, benetan transmisiorako erabilgarri izan dadin, bestelako eduki batzuk gehitu beharko dizkiogu, eskolara edo hezkuntzara igual bideratuagoak izango direnak, ez da?